20.000 erle espezie da familia baten istorioa, transformazio baten istorioa, baino familia barruan ematen dena, ez? Momentu batean non ane, amak, bere bizitzako alderdi guztiak kolokan ditu, etxera egiten du buelta, eta uda honetan, bai berak, bai bere seme-alabak, bilaketa pertsonal bat, eta aldi berean, besteen aurrean, beste modu berri batean aurkeztuko dira. Nik behar dudana askotan da gasolina bat, proiektu batean sartzeko, eta suposatzen dut konektatzen nauena, hunkitzen nauen zerbait dela, eta horrek, konexio horrek ematen dit, proiektu batean sartzeko gura, grina, errealitate berri bate ezagutzeko, elkarrizketak egiten hasteko desira. Horrek guztiak mugiarazten nau, askotan nire bilaketan egiten ditudan galdera horiek erantzun nahian, pelikula osatzeko abiapuntua, ez? Hasiera batean nik neuk, behintzat, ez nuen olako hortze mugarik ere jartzen. Entratu naiz momentuan zegokidana egiten, ze lanpilo bat egondatzean, 5 urteko prozesua izan da. Horregatik esaten dut, momentu horretan ez duzula inoiz hainbesteko bukaera, amesten ere, baino zoragarria izan da.